Bueno, kaixo, atzaldeon, danori. Bueno, aste santuak aurretik, oportxo batzun aurretik azken saioakin, ulmako azken saioakin odaziko gara. Eta gaurko saiorako eskatuko notzuen fular bat. Vale? Lagunketako postura batzutan, gehien bat estiramentu batzutan gure hankantzat. Vale? Así que hartu fulartxo bat. Eta hau izango da, gure praktikan lagunduko eskuna. Vale? Fular bat hartu orduan. Bueno, gaurko saioa izango da, edo saioan intentzioa izango da apurtxo bat gure gorputza, fizikoa eta mentala, apurtxo bat mimaia eta inkluso, eskerketia, dakon kapazidade danatik, iten dauen dana iteko, fizikoki, mentalki, Eta, eukitza kontutan udaberri gauzela, kriston giruak dabitzela iten, eta badano dakula kanpuan egoteko gogo hori. Igual egun honetan, askotan normalian baino ariketa fiziko gehiago egiten du bai, edo ibiltzen gara pila bat, oinez, edo bizikletan, edo korrika, edo bakoitza bere aktibidadian. Eta orduan gaurko saioa, dago apurtxo bat pentsauta, bestela ondo etorriko gala, baina egun aktibo baten ostian, edo ariketa edo ordu ekintza aktibo baten ostian, gure gorputza apurtxo bat luzatu eta erlajaiteko. Zentrauko gara asko hankak, soltaiken, mokorran zona hori eta gure bizkarran beko partia, lumbarra. Bale? Orduan, nik uste dut saio bat nahiko agradablia edo atsegina edo ze momentutarako, baina hoxe, egun aktibo baten ostian, perfecto, bale? Orduan, basiko gara etzina, bale? Etzina, gora begira, gure fularra gertu, bale? Esposo hartu fular bat hartu, oin? Orduan, hasiko gara etzina, fularra gure onduan, apoiauku gure bizkarrezurra, pentsau gure zuela apoio bat, zakoan, gure bizkarrezurran beko partian, dorsaletan, erdiko partian eta oksipitalian, hemen gure buruan beko partian, eroan gu sorbaldaka zerut, eta doblauku hankak, belaunak doblauta, hola gure lumbarrak askoz gehiago deskantzaiten dau hankak luze baino. Orduan, hanka plantak lurrian, belaunak mokorran zabaleran zabalek, eta hasireke, eskuak lurrian edo zela arnazketak inguraten hasi, erreferentzia moan eskumako eskua tripan, eskerra bihotzean. Bale? Orduan guazen poliki begisak izten, eta hartu pare bat arnazketa, apur bat, beti izaten duen inflexio punto hori, arreta hori gure gana ekarteko. Gure gorputzera. Albozu eukonduak lurrian apoia, o esfortzu gutxi binbiaku bai, gure eskuak mantenketako tripan edo bihotzian, eta bihotzian. Orduan, itxi exhalazio batzuk, apurtxo bat hor, bizkarran apoio hori sentiteko lurrian. Gure osoe apur bat pixua jareten moan fan, fan izten, esteriarutz. Eta da benetan deskantzo gure bizkarrezurrantzat, lumbarrantzat, aldakantzat, eta baita gorputz mentalantzat. Relajau zuen aurpegiko fakzinuak,
Eta hasiko gara arnasia gure tripara eruaten, bale? Gure lehenengo arretagunia. Hartu arnasia sudurretik, sudurzulotatik, eta puztu zuen tripia. Botaten sudurretik ustu tripia. Eta ustu. Bale, konektau zuen gorputza mimaiteko jarrera hori, aktitude hori. Orduan, arnasia be izango da ja zerbait guretzat erosua, estuna forzauko, bai, hasiko garena ja, bai, intentzio horrekin bai, mimaitia gura garela, eskerketia be bai, ez, gure gorputzari dakon berez, kapazitate danatik, emuten dozkun aukera danatik, eta arnasia tripan momentuz. Arnasketa abdominalak bakarria, bai, gure aktibidade hori dana, ez, egon garena hor estimulo askokin, lagunduko esku apurtxo bat bareketan eta gure zentrorutz etorten. Sistema nerviosoa azten darela jaiten. Gustauko xakun arnasia espanditea, tripatik, urringo inhalazioan hasiko gara tripia puztu, baina saietzak bebai aldetara zabaldu. Arnasketa kostala bebai. Eta botaten saietzak ustu eta tripia ustu. Bai, así que ja, bagoiaz bi fasetan, hartu tripia puzten hasi ez puztu guzti saietzetara ekarri zabaldu, eta botaten ustu, saietzak erdira eta tripia. Vale, beste behin. Eta guazen rekorrido da nahitea bularraldera arte bai, inkluso klabikuletara, bale? Orduan, hartu hasi tripia puzten, saietzak zabaldu, bularra zabaldu, sentiu igual zuen sorbaldak zela atzera ufaten dian. Eta botaten relajau zuen bularra, saietzak erdira eta tripia ustu. Eta ingu beste lau arnasketa, rekorrido dana iten, arnasketa jogiko kompletua. Sudurretik hartu eta sudurretik bota. Eta sentitzen bozue eskedakot soltaiteko biharra gotik permitiu eta bota. Bale, pentsau praktika hau, zuentza dala, bakoitzana dala, oso pertsonala dala, eta askotan ez adaptau biula gure momentuko biharretara. Sentitzen bozue botateko bihar hori, soltaiteko, agotik bota, suspiro baten moan. Baina saiatu rekorrido da nahiken, bai? Eta gure eskuak daku beti erreferentzia moan. Tripia hartzen gure eskumako eskua mobiten da, tripia beteten markatu eta bularra beteten eskerra. Eta orduan poliki-poliki gabiz gure arnasketan deskantzaien. Eta azten gara gure gorputz fizikoa eta mentala be bai, mimaiten, arnasia da guretzat, ez? Medizina bat. Bueno, azkena ingu. Eta urringo exhalazioa eta gero, ekarri eskuak lurrera, bai? Eskuak bera begira. Apoio bat. Eta pentsau azten zareia bizkarrezurra mobiten vertebraz vertebra. Arnazia vertebraz vertebra, aiau arte zuen homoplatotárutz, bizkarrezurra arkea homoan iten da, eta exhalazioan fan borobilketan vertebraz vertebra berriz bizkarra lurrera ekarten. Ez dut gura akzio asko hankakin. Hartzen, fan lumbarra despegau, vertebraz vertebra, bai? Fango ginen moan hor mobiten lau hanketan moan, gero ingula, bota eta fan poliki-poliki jaiten. Eta sartu zuen ritmo horretan, mimaiten, eskerketan, beste hiru aldiz.
Forzau barik, bai, gaur goiaz lasai. Purtxo bat soltaiten gure lumbarreko beko parte hori, mokorrak, asko ibiltzen garenean, korka egiten dunean, bizikletan, dia zonak ez, guruna gero apurtxo bat solta, burrelaja, lusatu. Bale, azkena dau, bale? Exhalazioan, nahi hau bera. Oso ondo. Eta ekarri gekeia belaunak bularrera. Eta eskuak belaunetara. Eta inguna da zirkulito batzuk belaunakin, bai? Eskuak lagunketan xauena. Ez dako izetan oso ondixak izan. Mugimendu apurtxo bat. Sentilen, ez? Gerturaketan dotenian lumbarra, beba gerturaketan da gexau lurrera. Eta gurotez, aldetara, aldatu zirkuluan orantzia. Goiaz goxo, leun, ez? Ondo trataiten. Gure buruak, gure gorputza. Eta badakigu ez, ondo trataitea, umimaitea beti esteriatik kanpo edo zein aspektotara eroan gekela. Oso ondo, ekarri belauna bularrera eta bezarka da txori emun, ez? Hartu hemen arnasketa sakon bat. Bale. Eta hemendik, fango gara poliki gure belaunak lusatu eta hankak zeruru utzeka harten. Bai, eskuak jaregeke lurrian, eta fugazen gure orkatiak, parkatu, zirkulituak emun eta mobiten astera. Begiratu zuen orkatileri, begiratu zuen oinei. Eskertu, ez da? Mantenketan dozkuela zutik, permititzen dozkuela oinez ibiltzen. Aldatu zirkuluan norantzia. Saiatu zuren gorputz fizikoak inez eskertza hori, edo intentzin hori behintzet plantaiten. Behintzet, posibilidade hori ez, aukera hori, ostras, bai, mimau eta eskertu, ez? Bale. Bueno, jarekot eskumako hankaplantia lurrian, bale? Eta hartuko gure fular hori. Hasiko garela, fularra jarten eskerreko hankaplantan azpixan. Lusatu besuak guztiz, bale? Orduan, aiaiten garen lekuan gure fularrakin, ez, fango ginen moan tipo ez, hankarutz gerturaketan. Baina sorbaldak lurrian, bizkar dana lurrian ondo apoiauta, bale? Orduan hemen ez, fularrakin ingotena da apurtxo bat, nereana ez, ekarri moan, eta hankiak ingo xau pultza apurtxo bat fularrari. Taloia fango zan moan zerurutz. Belauna beti aldot mantendu, beti mikroflexionauta, bai, gor guztiz lusatu barik, beti apurtxo bat doblauta. Eta taloitik banoia, belauna lusatu barik, mokorra lurrian dakot, eta 3 arnasketa hartuko. Sudurretik hartu eta sudurretik bota luze, goxo, bai, beti arnazia, agradable atsegina. Begixak iztea, inbitaien dotzuet, gorputza sentitea, forzau bari goiaz. Fijau, ez, tenso dauz, gemeluak, iztarren atziak. Hoi, mantendu eskerreko hankia, hola, eta eskumia lurrian dagoena lusatu, bebaita loia urrinketan. Eta ekarri zuen hankia apurtxo bat zeruruz doiana, ez eskerra zueana. Eta hasi sentitzen, hor ingle ingurua bebai, ez, eskuman. Pentsau gure zuela eskumako belauna apur bat lurrerutza moan gerturatu. Hartu beste arnasketa bat. Bale, eta exhalazioa eta gero, hartu zuen fular hori eskerreko eskuakin bakarrik. Bale? Eskumia dakot libre, eta etorriko da hemen ere eskumako ingletik bat tipo azurrera gerrialdera moan, eta izango da, como esateko nire eskumako hankieri, bale, hor dau. Bale, ez da gura nire eskumako aldiak eskerrakin batera fan. Eskerreko mokorra hor ondo lurrian, finkatuta, hasiko naiz poliki, eskerreko hankia zabalketan alderutz. Eta oinetorri eskerreko eskuakin beratxu fularrekin, ukondua lurreraino aiau arte.
Bai, apoio badakot eskerreko ukonduakin lurrian. Eta ez denei zabalketan ere eskerreko hanka hori, baina kontuz eskumia ez datorrela nerekin, eskumia gura dau gelditu eguen lekuan. Eta horra, azten naiz ez hemen ere ingletako zoazeko parte hori zabalketan. Arnazia erabilikot. Ez dut gura fan, gorputzak aldauena baino urriña hau, bale? Osea, errespetau ingot, esaten doztena. Ostra, hor, zelako tentzinua, pasito bat atzera. Gurot fan leun. Eta arnazketatxo bat. Eta poliki bagatoz gora. Bale? Hartu bi eskuakin fularra, eta ekarri beste hankia bebai fularran barrura. Bai, eta momentutxo baten eukikotor bi hanka gorutz fularrakin eusten moan, ez? Eta hankakin fularrari pultza apur batik, Seguramente ja diferentzia apurtxo bat sentiuko ezker eta eskuin. Eta oin aldaketara fango naiz, bale? Así que eskumia geldituko da hor. Bai, nun jarriko fularra, más o menos bihatza bukaketan dian horrez, almohadilla horreikan. Eta gero eskerreko hankaplantia lurrera dator. Eta orduan hor hartuko tarte bat, como que praktika bat prisa barik, bai? Apur baia, lasai, bizkarra lurrerutz, saietzakin bez, exhalazioan, como que, berutza doiaz, eta nire taloitik, eskumakotik, zer urutza apur bat. Sudurretik hartu, sudurretik bota, eskumako belauna apurtxo bat doblauta, taloitik noia zerura. Vale, eta oin lurrian dakoten hanka hori luzaketan, bai, taloia urrinketan moban. Eukiko nebea moban zerbait hankaplantia apoiaiteko hor. Bai, da, como hanka horrekin guro turrin fan, arrastro bari nere gorputz dana, eta orduan aktiboko dabe bai apurtxo bat, eskerreko ingle hori, zoaza, eta hasiko naiz eskumako hanki apurtxo bat nereana ekarten gehixau. Eta arnazia, nere lagun honena, vale? Bueno, aldaketan hasiko gara, eskumako eskuaz, fularra hartuko, eskerra, dator gure hemen mokorrez, hemengo azurrerutz, esaten mogan hemen geldiketako, bai, osake ez noia ni hankiaz, eskerra hor geldituko da, eta exhalazioan hasiko naiz poliki eskumako hanka hori zabalketan. Eta erosu haua izateko lurreraino, osake ez, fularra luzia izango da, itxikoz, hankatik urriño ingo da eskua, baina apoio bat eukikot. Arnazia, bale? Sudurretik hartu eta sudurretik bota. Eta hemen hasiko gara bebai, bueno, eskumako soazian, izkiotibialian, eta gogoratu ez moiala nire maksimora, bai? Gaur gurot, más bien, konektau mi maiten gabitz, bale? Ez hor, eruaten minera edo tentzinora. Ben, azkenengo exhalazioa. Eta poliki bagatoz erdira, bale? Berriz bi hanka gora. Bai, momentutxo bat, fularrakin hankak nereana ekarrikot. Konektauku ez gure hankan atzekaldiakin, taloitik fango gara, orduan ikusiko aber gemeluak zela sentitzen duen, izkiotibialak. Bale, eta hemendia fango gara gure hankak fularretik ataraten, inkluso fularra apurtxo bat ez, ja alde batera itxiku. Gero, berandu hau, etorriko gara, eskuak gurutze forman gura bozu eskuak bera begira, eta torsinotxo batzukin gure lumbarra ez bizkarrezurra be soltaiten azteko. Hartu arnazia, eta exhalazioan belaunak alde batera, eskerreraino. Vale, inhalazioan etorri erdira. Eskua gora begira edo bera igual dozt. Exhalazioan guazen beste aldera. Hartu erdira, bota eskerrera, bai, eta fan aldaketan, hartu erdira, saiatu bakarrik faten ez, hor zuen lumbarretik, sorbaldak aldo zuen eurrixan manteniken lurrian, hartu erdira, eta fijauzela sentitzen dozuen ez, hor zuen lumbarra sakro inguru hori dana, bota eskerrera, hartu erdira, burua ez dut jiraiten bez, bale?
Gora begira daula, lasai bota eskumara, eta azkena alde bakoitzera. Hartu erdira. Bota eskerrera. Hartu erdira. Eta bota eskumara. Vale. Hartu erdira. Hanka plantak lurrera. Eta zabaldu zuen belauna juntau zuen hanka plantak. Bai? Doblau zuen baukonduak, ez, zuen besaurriak apoiaiten, besuak kaktus forman, ez? 80 gradu iten zuen besuan goiko parte eta bekuan artean. Saiatu berriz, arnaziakin rekorrido dana iten, tripia, saietzak, bularra. Sentilen bebai espazio hori zuen aldakatan, ingletan, zoazian. Vale, urringo exhalazioa eta gero. Itxi zuen belaunak. Ekarri belaunak bularrera. Bezarka txorien masajito hori gura. Korpora bingo gara. Gura bozea alde, bai, onduen etortexatzuena, hankak lurrera, inklinau, eta inkorporau, eta fango gara, 4 hanketara, bale? Orduan, gure eskuak lurrian, eskuturrak esterian aurriari paralelo, eta eskuturrak sorbaldan azpixan, belaunak mokorran azpixan, eta bizkarrezurra mobiuko ton ja ez libre arnazi hartzen. Pentsaulen inu moan, ez? Hasi garela betik separaiten lurretik. Hemen ben mugimendu hasiko da betik bururaino. Bai, eta botaten bebai, betik bururaino. Direkzio horretan ingu, bale? Orduan, arnazi hartzen, hasi zuen lumbarra hor arkea iten, saietzak zabaldu, bularra okotza, eta botaten hasi betik, borobilketan zuen lumbarra, erdiko partia, eta gero ja goiko partea. Arnazi hartzen, hasi beti, bai, bizkarrezurran basetik, vertebraz vertebra, hau arte bururaino. Eta botaten, guazen, bebai, beko parte horretatik, vertebraz vertebra, borobilketan, hau arte bururarte. Itxi begixak eta inbeste 3 aldi zuen ritmora, sentiken, mimaien, eskerketan, zuen gorputz fizikoak inez, iten olako konexio zintzo bat, maitasunezkoa, eskertzetakoa. Eta disfruta iten, ez da, gure barruan egoten. Bale, azkenengo exhalazioa izango da hemen. Eta arnazi hartzen dunean ja, banoia bizkar plano edo luze batera, ez, neutrua. Eta ingotena da oin, eskerreko hankia luzatu. Bai? Eta ziko nahiz tipo ez, apur bat aurrerutz eruaten pixu eskutan, eta gero atzerutz ez, taloia atzera eruaten bebai. Hartu aurrera, eta bota atzera. Bai? Hartu aurrerutz, apur bat, bota atzerutz. Vale? Hartu eta gelditu aurrian zure sorbaldak eskuturan gainean, eta eskerreko hankau kruzau eskumian gainetik, hanketako bihatzakin heldu eta jirauzuen tronko eskumarutzuen eskerreko hanka hori ikustera. Eta eruan arnazia eskerreko lateral danera. Hor gerrialdera, saietzaldera, taloiak urringura daufan. Eta poliki etorri erdira. Eta 4 hanketara bueltau. Eta luzatu eskumako hankia. Eta egiten dut 2 arnazketa mugimendu apurtxo bat, bai?
Pentsau, pelbisetik hasi alzaria mugimendua edo bihotzetik. Eta geroia geldiketan naiz erdixean eta eskumako hankia kruzauko tezkerran gainetik. Hasiko naiz tipo ez, jiraiten ere tronkoa eskumako hanka hori ikustera. Eta hor geldiketan naiz pare bat arnasketa. Oso ondo. Eta bueltauko gara erdira. Vale. Enpeiniak apoiauku, eta fango naiz apurtxo bat atzerut jasartera. Eta guro eta apurran ere eskutur horreik ez, bai, begiratu, eskertu eta mobiu. Arnaztu. Eskutur, esku, atzamar. Zenbat gauza, ez da, bai, aldunin gure eskuakin aldatu norantza. Vale. Eta goazen berriz lau hanketara, oin gure sorbaldak bai. Orduan eskuak sorbaldaz pixa, hanketako bihatzorrik aktibo, eskumakoak inaziko gara, bale? Arnazi hartzen duzuenean separau eskumako eskua eta zerurutz ekarri, begiratu eskura. Botaten ekarri hor lurrerutz moban eta eskerrekoan azpiti pasau. Eskumako eskua gora begira eta fan poliki apoietera zuen sorbaldia eta burua, pixu asko jarri barik. Bai, osake presiono beso eta eskuakin lurrerut, eta lusatu eskerreko eskua. Apoio bat emuten doz pixuak entzeen ere buruari, eta jirauko nere burua apur bat eskerreko axilarutz. Hartukot bi hiru arnazketa, hemen bai, gure lumbarra, tronkua, bizkarra, dau torsinotxo badaku. Eruan arnazia lumbarrerutz. Begisak, eta hartu beste arnazketa bat. Oazen poliki eskerreko eskua aurpegi ondora ekarri, eta presio apurtxo batekin eskuakin inkorporau, bale? Eskumako eskua sorbalda aspira. Eta beste aldia, arnazi hartzen, eskerreko bezua gora. Botaten, piti pasau, apoiau, eskua, burua eta goazen eskumako eskua lusaketara, bai, luze dako. Eta gurotena da, bai, ukondo, bai, axila dana zerurutz moan eruan, burua behirau. Horrek iten doztena da, apurtxo batez, kendu bai pixua. Biru arnazketa hemen, fija, hauzela sentitzen dozu eskerreko lumbarraldia, eskerreko sorbaldaldia, eskumako lateral dana. Zela dago arnazia? Mimaiten gabitz, eskertu. Ze politia dan, ez? Gure gorputzian egotea, gure barruan egotea. Eta poliki ekarri eskua aurpegi ondora. Eta inkorporago. Vale, zabalduko belaunak, esterien zabaleran. Apoiauko tenpeiniak, gure bihatz potoluak horrikuketan diala, eta fango gara atzerutza, ipurdisak taloirutz, eskuak aurrera. Bai, eskuagako hor bizirik, eta nere beko kisa fango da lurrerutz. Eta gurot lusatu bizkarralde dana, mokorrak, lumbarrak. Arnazia botaten dunean pentsa guro zuela ez apurtxe bat bai, eruan zuen ipurdi hori atzerutza eta loiarutz eta eskuakin presion hau lurrerutz. Hartu arnazia lumbarretarutz, bota eta guztu hor guztiz, gura bozoa gotik bota. Konekto zuen arnaziakin, sentiu zuen arnazia. Eta erabili ez, arnazketa hori, bai, erraminta moan, gure gorputz dana oxigena iteko, muskuluak, azurrak, artikulazioak. Oso, ondo, bagoazen poliki, bai, eskuekin joinez aurpegirutz. Eta eskutan pixu asko burua kentzeko, eta berriz lauanka. Eta bagoia asgorutz, bale? Belauna mokorran azpixa, baina eskuakin pasito bat aurrera. Orduan fango gara ez, ipurdi hori atzera, presionauko eskuakin eta bagoiaz, bizkarra luzaketan.
Eta gustauko esaten hemen, inbitatea, bai, eskutan apoio barik, fan eskuakin tipo esterila eltzera, aldetatik. Bai, askoz pixu gutxu jartixaten ere eskuari, eta orduan, pentsau guro zuela ez esterila apur bat aurrerutz lusatu taldetarutz, eta ipurdi hori atzerutz iruan. Bai, dako moira bat bizkarra apur bat geixo lusaketako doblau apurtxo bat belaunak. Eta gero zuen hankak zabaldu esterian zabalerara bebai, bale? Eta pasito baten musekei aurrerutz, zaiatu aberraldo zuen hankaplantadak apoiau bai, aurreratxo betorri. Eta orduan nire pixua eskutatik hanketarutz traslada humouan, ez? Osa, nire pelbiza atzera iruaten, eta taloiakin presionoko nebe mouan edo zapalduko nebe mouan lurrerutz, sentiuko testiramentu askoz geixo nire hankan atzek aldetan, zela daku. Arnaztu hor. Eta guazen eskuakin poliki-poliki, bai? Soltau esteria eta oinez atzerutz. Eta hankak dakot esterian zabaleran, apurtxo badu lauku belaunak eta hartu konduak eta soltau burua. Eta soltau zuen tronko dana alde batera eta bestera. Bai, balantzea egin. Soltau burua, sorbaldak, eta gure lumbarrantza eta hau, medizina bat bebai. Arnaztu sudurretik bota eta sudurretik hartu, harkatu eta sudurretik bota. Bale, doblau belaunak apurtxo bat. Eta hola, tipo rebota, bai, soltau zuen eskuak. Eta pentsau zuen zeia vertebra zigote, baina gure belaunak rebota egin, bai, suabe. Aiaiten gara gora aiaiten garenean rebotia jare ingo tankakin eta sorbaldari zirkulito batzuk emongo xau. Hanka jarraituko testerian zabaleran zabalek. Bale, sorbaldak itxiko atzien eta behian eta tronkoa guru mobiu alde batera eta bestera. Bai, mugimendu hau, ja behin baino geixotan esan du ez, gure gerri, lumbar, mokorralde horrentzat, saietza, diafragmia, superrona, torzino txikitsuak, suabe soltaiten, arnaztu, eta jare iruaten, ez? Apurtxo bat soltau. Exhalazio bat agoti gura bozu, ez? Suspirotxo hori, urteten dira suspiro danak permiti urtetea. Eta poliki, bagoiaz gure mugimendu hori geldiketan. Bale, bagoezen eskuak eruatera atzera, sorbaldak bebai, eskuak lotu, lumbarran atzian. Bai, belaunak apurtxo bat doblau, bularra zabalik hartuko arnazia eta botaten bularra aurrera, eta ipurte zurra gora, soltau burua, eskuak buruan gainetik, lepua soltau eta sorbaldari itxibari jausten leporutz, oza, belarrikarutz saiatu urrinketan. Ta pixu hanketan, taloian barik be, eruan hanketako bihatzetaruz. Ta hartu hemen hiru arnazketa. Gogoratu ez, gabitzela apurtxo bat lusaketan, soltaien, relajaien eta mimaien, ez da? Orduan, poliki eskuak lumbarrera, doblau belaunak eta guazen eskuak lurrian, zorbaldan zabaleran, oinez, gure lehengo posturara, bale? Oin eskuak zorbaldan zabaleran mantendukot eta hankak ekarrikot mokorran zabalerara. Alderantzizko ubia. Eskumako hankiak ingoiaz, bale? Orduan, arnazi hartzen eruango eskumako hanka hori goratatzera. Ta gurot belauna doblau. Eta zabaldu apurtxo bat, bai, ingo neben moan ez belauna hor tetxorutza zabaldu. Eta sentiukot berriz nire esker eta eskuin ingle zona hori dana zabalketan. Arnazi hartu. Bale, eta gero ja bagonoia poliki belauna apurtxo bat erdira, baina eskumako hankia gura hau aterriz hau eskumako eskuan kanpotik. Bai, orduan kanpotik, giraukot apurtxo bat 45 gradu. Bai? Eta apoiauku eskerreko belauna. Eskerreko eskuakin ator esterian beste alderaino.
Eta nire eskumako eskua fango da eskumako belaunera. Bai, apurtxo bat hor, presionau ingu, sake gauz, hola. Bai, eta gurot, zabaldu moban, ez? Eskuakin urriñu, nire tronkoa be, belaunetik urriñu, eta apertura dana hor eskumako ingle horretan, eskerrian be, bai, pila bat. Eta bi hiru arnazketa hemen. Guro denpora batemun, bai, sudurretik hartu eta sudurretik bota. Bale, eta gero poliki-poliki, banoian ere eskuakin aurrerutz. Bai, eskuagia sorbalda zabaleran, orduan hau zabalik eguena be, itxingot, eta goiaz aurrerutz. Baten bat, aiaien dala bezaurriakin, apoiau bezaurriak. Bai, burua soltau, bestela eskuakin. Bai, burua libre, lepua libre, bai. Eta hemen, aukera badabe, bai, gure atzeko hanketako bihatzorrein ordez, enpeinia apoiaia. Bale, orduan, geldiketan gara hor bi hiru arnazketa, gure ingle mokorrak, lumbarra, ez zona hori dana solta aian. Eta ez dut gura fan oso urrin, oseak ez dut gura egon horra, ezin ote egon, bai, oso asko bada. Suabi hau, bai, menos es más, bale? Eta arnaztu. Eta exhalazio bakoitza bai da momentu hori, aperturara goia zena. Lusaketara, relajazioa ez eta gorputza oxigena itera be bai. Bueno, bagoazen mobiten gure eskuakin, zorbalda aspira, hanketako bihatza aktibaukot, jasokot atzeko belauna, pelbiza atzera, aurreko hankia atzera, eta alderantzizko eta mobiu ez, horra purtxo bat zuen hankak, mokorrak, burua, eskuak dakot firme, barruko partia bebai, eta baten bateri guztau bexako alderantzizko ubia ez, hartzea esterian eskina horrek hartu. Bai, lagunketan dozko askotan bizkarra gehiago lusaketan, eta inkluso hemendik aldu probau, arnazi hartzen eskerreko hankia gora. Eta doblaukot belauna, mokorra zabaldukot, gelditu hor bebai beste arnazketatxo bat. Eta gero erdirutz, eta hanka hori eskerreko eskuan kanpotik. Eta eskumako belauna lurrera. Girau ingeke ez da hanka hori, apurtxo bat, edo aurrera begira, horbe probausekei, zelan hau aurrera begira, zelan hau apurtxo bat zabalik. Nun nahi xau dut egon? Ze entzun gorputza, bai, ez dakit, ze zaten doz gorputza, nun hau gustorau, apur bat horre eringo xaukazo, bale? Eskumako eskua, badoia esterian beste aldera, eta banator eskerreko eskua, eskerreko belaunera, ez separaiten moan hemen ere, iztar eta gerrialde hori moan horrez huekua iten, inkluso apur bat zabalketan bularra, beste pare bat arnazketa, gura poseagotik bota. Bueno, eta gero ja banoia poliki-poliki, eskuakin aurrera. Noraino? Berriz, Aber zezatu eskun gorputzak mimaitea guru. Así que banoia, ez aldoten urrine, gustora nagoen lekura, ondo sentiarazten osten lekura. Eta gura osue, enpeinia apoiau. Enpeiniak ime presiñotxo bat horriten dut lurrerutz, bale? Gogoratu, bezaurriakin fangekela. Aiaiten bagara, baina ez dut gura izatea, ze gogorra, orduan hemen eskutan. Eta arnazia dirigiu, zuen mokorretara itxiku begixak momentutxo bat konexin hori iteko berriz gure gorputzakin eta eskertu mimau. Intentzin hori ereingu, ondo trataiteko bai fizikoki mentalki eta ez bakarrik esterian, ez da? Kanpora bebai, esteriatik kanpo bebai. Oso ondo, zabaldu begixak eskuak inoinez, zorbalda aspira, hanketako bihatzak aktiba batzeko hankan jaso belauna, pelbiza atzera, aurreko hankia atzera, eta alderantzizko ube ez apurtxo bat.
Bueno, urringo nire intentzioa izango da tripan etzintea, bale? Orduan, ingu, transizio dana, arnazi hartzen plantxa, botaten belaunak, bularra, ukonduak itxila, sorbaldak atzean, okotza, eta gero pelbiza, bale? Peiniak atzera, eskuak aldetara, esterian aldetara, kopa moan. Ukonduak tipo ez, doiaz gora, eta arnazi hartzen, bularra separauko ukonduak atzera, botaten bajau. Vale? Venga, hartu erdira, eta bota eskerrerutz. Hartu bularra separau, bota erdira. Gero eskumara goiaz, bale? Hartu gora, bota eskumarutz. Hartu gora eta bota eskerrerutz. Hartu gora. Vale, eta ekarri eskuak ondora, eta apoiokot bezaurriak, ukondoak sorbalda azpixan. Eskuak aurrerutz begira, bai, orduan dakot, pentsau, sorbalda ukondo, eskutur. Vale, eta zerringot, ukondoak apurtxoa sorbaldetarutzekarri, aurrera begiratukot, eta begisak itxikot. Eta hor geldituko naiz, beste hiru arnazketa. Hau gure bizkarran beko parte horrentza, lumbarrantza sakruantzat, superrona. Esfingian posturia. Eruan ukondo sorbaldak atzera, pentsa gure zuela bihotza zabaldu. Oso ondo. Bueno, geldituko naiz eskumako bezaurrian, baina ingotena da, tipo, 95 gradutara girau. Eta eskerreko belauna doblau. Eskerreko eskua enpeinera, bale? Eta hasiko naiz enpeiniak inez kura, eta gero eskuak inez taloia ipurdirutzeka arten. Tronkoa aurrerutz begira, eskerreko iztarrari kuadrizepsari atentzinoa, exhalazio horretan gustauko xaten nire ez egote hauekorik, hanka eta lurran artean, inkluso inglia begura dau lurrerutz fan. Eskumako sorbaldea atzerutz, beste arnazketa bat. Soltauko tanka hori, gero jarriko nire eskerreko bezaurre hori, 45 gradutan, eskumako belauna doblaukot. Eta fango naiz eskumako eskuaz, hartzeran ere enpeinia. Eta lehenengo ingotena da, enpeinetik eskura, presiñotxo bat kuadrizepsa aktibaiteko, eta aktibazio horren barruan gero ekarrikot taloia ipurdirutz. Bai, eta geldituko gara hemen, gure eskumako iztarra eta lurran arteko hueko horreik izten moan. Eta arnazia badakigu dala gure lagun. Oso ondo. Eta poliki soltau. Eskua, eskumakoa sorbalda edo bularran onduan. Eskerra bebai, hanketako bihatzak aktibau. Eta eskuan laguntziaz hartu arnazia lauanka. Eta bota tengoa zen alderantzizko gobera. Vale, eta bagoiaz hankak inoinez eskutara, bale? Hankak inoinez, oinez. Vale, doblauku belaunak, berriz hartuku konduak lehengo moan, eta balantzea bingo gara. Eta berriz noia, bale, vertebra gora, baina horretarako lehenengo balantze hori gelditu ingot. Ukonduak soltaukot eta reboteko suabe, pentsaba amortigoa itxen moan belaunetan, forsauarik. Eta banoia, vertebra, beti kasita. Azkena izango dia gure sorbaldak, lepua, eta burua. Vale, eta hemen geldituko nahi zanka mokorran zabaleran, eta momentu baten eskua gora ekarrikot, heldukot eskerreko eskutura, eta exhalazioan inklinauko naiz eskumarutz. Eskerreko lateral dana zabalek.
beste arnazketa bagixau. Eta guazen erdira hartu eskumako eskutura, eta exhalazioan guazen eskerrera. Oso ondo, beste exhalazio bat. Eta hartzen erdira, eta botaten eskuak gorputzan ondora. Eta hankak zabalduko, bai, paralelo, bata bestiari esterian parte horizontalian, aurrera begira, bai. Gurot ondo zapaldu, hankan barruko partiakin be bai, eta banoia eskuak lumbarran atzian ez, lotzera, lehen injun moan, sorbaldak atzera, besuak lusatu, espazioa dako, sorbalda eta belarrixan artian, hartu arnazia eta guazen exhalazioan bihotzakin aurrera, ipurtezurra gora. Bai, gure mokorrantzat hau be bai, hankantzat, soltau burua, eskuak buruan gainetik datoz. Eta hemen pixua ez dakot bakarri taloian, bai, gure be bai bihatzetara ekarri. Pentsa gure zuela hankat bestian ekarri, iztarran barrukaldiak apurtxo bat gestito bat ingo bemoan ez barrurutzatzer ipurtezurra gora. Hartu beste arnazketa bat, soltau burua, lepua. Eta poliki doblau belaunak, eta inkorporau. Oso ondo, soltau eskuak, itxi hankak, eta berriz hartzen du gure fularra, bai, eta jazarriko gara. Fularra gertu. Bale, jazarriko gara eskumako hankia luze, eta eskerra, hanka plantia ez, eskumako iztarrian taloia tipo pelbizerutz. Hartuko fularra, harteko eskumako belauna doblau eta eskumako hanka planta azpixan. Eta orduan hasiko naiz ez, berriz hor almohadilletan, taloia urrin jukot, bai hartukot distantzia eskuana fularrian gure tronko egoteko luze eta sorbaldak egoteko ez, ba, tronkoan alturan, ez izatea sorbaldak oso horrian dauzela, bai, zuzendakot hor. Bale, hankiari begiratuko xau, hartuko hemen arnazia, eta exhalazioan bagoiaz ez, gure bihotzakin aurrera. Eta hemen fango gara oinez, seguramente apurtxo bat eskuakin, gure fularrian. Bale, berriz, hartu arnazia, eta exhalazioan gerturatu ingo naiz gehiago, bai? Ezkerreko mokor hori lurrian daukotela, ez da tornerekin. Bai, eta nire fularrak lagundu ingoz. Aia mazare jukonduakin lurrera, ba, apoiau bestela ez. Eta hor hartzen du bi hiru arnazketa, bai? Fularrak lagunketan dozku eskumako hankan, eta postura honek bebai zabalketan dozku pila bat, ezkerreko lumbarra, mokorra, bale, superkompletua. Arnazketa bageixau. Eta poliki inkorpora bengo gara. Eta aldatuko aldez, bale? Orduan gure ezkerreko hankia luzatuko, eskumako belauna doblauku, bai, doblauko ezkerreko hanka plantia, nire fularra jarriko ezkerreko almohadian azpixan, fango naiz luzaketan hankia ez, nire eutziko fularrak, sorbaldak atzera, bizkarra zuzen, eta apurtxo batez tronkoa jirauta, luze dauen hankiari begira. Arnazketatxo bat ez, eta badakigu flexio horretara goia zela. Saiatuko gara, lehenengo fazian behintzet, bizkarra aldun luzien eukiten. Orduan, noia tipo ez, borobildu barik, tipo bizkarra zuzen, bularrakin ez, aurria bedakot luze, nire fularrian oinez, eta lehenengo fazian hor geldiketan naiz. Eta saiatuko naiz berriz, nagoen lekutik, arnazia hartu eta bizkarrezurra aldoten luzien jarten, ez? Berriz bularralde hori zabalketan bihotza zabalik eta exhalazioan bagoiaz. Beste arnazketa bageixau, fularran laguntzia dakot, eskumako ipurtezurrak lurrian dau, belauna bel lurrerutza gura daufan, begisak itxiku eta beste pare bat arnazketa. Mima, eskertu, eta lagundu fularrakin.
Aiaiteko ez postura berdinetan beste sakontasun batera beste txoko batzutara. Oso ondo. Da poliki. Inkorpora bengo gara. Vale. Kenduko ja fularra. Aprobetxauku dakula eskerreko hankia luze, eskumia kruzauku. Torsinuak superronak, gure beko parte honentzat. Normalien edozein aktibidade inda geroan. Eskerreko hankia aktibo, eskerreko eskua datorre eskumako belaunera, tarnasi hartzen eskumako bezua gora, girauko tronko exhalazioan atzera, atzamar puntetan hau, ekarreko eskerreko kondua belaunan kanpotik, eta 2-3 arnazketa torsino honetan. Hartzen dotenian beti aprobetxaukot ekspansio hori eta botaten dotenian ustena bilenean noia jiraiten atzera, nire saietzetatik. Ipurtez horretan dakot pixua, atzeko eskuan apoio barik, como que nik edoze momentutan saiatu naiz, eskua separaiten lurretik eta enaiz jausten. Vale, poliki erdira, eta aldatu ingo aldez. Eskumako hankia lusatuko, eskerreko hankia kruzauku. Eskumako eskuakin lehenengo helduan naiz, belaunean eta hasiko naiz arnazia hartuta gora, eskerrakin botaten atzera, eskumako kondua belaunan kanpotik, 3 arnazketa. Itxi begisa kalbozue, lehundu aurpegisa, hartu lusatu eta suabe exhalazioan bota eta gira. Eta jolastu arnaza horrekin soltaiten, fija, zela sentitzen dozue zuen bizkarra, lumbarrak, eskerreko eskumako aldiak. Oso ondo. Eta poliki bagatoz. Bale. Baiet, zinengo gara gora begira berriz. Bale. Orduan, apoiau bizkarra. Karri berriz belaunak bularrera eta bezarkatu. Eta oso importantia bebai, ez? Hanketan inbu aktibidadia, hankak gurabu apurtxo bat soltau, hankak gorutza begira eukita. Orduan, inbertida bat ingu. Orduan, nire inbitazioa izango da lumbarra separaitea lurretik. Oso saia bada zuentzat, hemen egotea nahikoa da. Hanka gora, eta hau aukera bada. Bestela, eskuak lurrian, belaunak bularrera eta impulso bat egin. Hemen gurot kontua ondiz asko eukitea lepuan. Batek lepua galimako oso kargauta minakin, ez du ingo. Sorbaldak atzian dauz, eta gurotena da, okotza bularrera ekarri barik, okotza tetxora begira egotea. Orduan, exhalazioan lumbarra lurretik separau, eta gurot pelbizak gora ekarri. Presionau buruak inu, konduak barrura, eskuak lumbarrian. Belaunak jarten dut pelbizan aldoten gaineren eta gero hankak lusatu. Lumbarra separaitea zaila bada, hanka gorutz. 2 arnazketa. Eta postura honetan gero gurez, gura bozue hankakin mugimendu edo sartu, gura bozue zabaldu belaunak edo lusatu edo jolastu, bizikletia, apur bat, hor gorutz, ez? Grabedadia aldatuta daku, aprobetxau, apurtxo bat, arnaztu, ez? Apur bat bebai, zirkulazioa aktibaiteko. Zirkulazioa entzateta bez superrona da. Eta orduan ja poliki, fango gara bajaiten. Eta bajaiteko bai mugimendua geldituko. Eta fango gara gure bizkarra lurrerutza ekarte. Baina xabazena sartuko gara, hankak lusatu, esterian zabaleran, oinak aldetara. Sorbaldak lurrian, eskuak sorbaldan zabaleria, baino zabaltxu hau. Mobiu suabe burua alde batera eta bestera. Eta gero geldituko gara hor erdixian. Eta relajau aurpegi dana, relajauago dana, begixak, bekokisa. Itxi bezuan pixu dana esteriarutz, jarri eskua gora begira. Eta relajau eskuak eta eskutako atzamarrak
Itxi tronkuan apoio dana lurrerutz. Itxi mokorra pelbisan apoio dana hor jausten. Eta hankak dauz pixutxu lurrerutza ondoraketan. Relajauta muskuluak, relajauta belaunak eta orkatiak, relajauta zuen oinak eta bihatzak, hanketako bihatzak. Permitiu minutu horreik geldi, lasai. Saiatu xabazanan geldiketan. Bai da oso postura importantia da yogan. Praktika baten ostian apurtxo bat dana, asentaiteko, integraiteko. Xabazana barik praktika bat izango zen, bukatu barik moan, ez? Injakua, ez alperrik, baina, ez askoatik injar geixo dako gure praktikiak, askoz efekto geixa gure barruan, geixen batez, parte interno horretan, ez da igual guretzat hain tangiblia, gure funtziotan, sistema desberdinetan, digestiboan, nerviosuan, linfatikoan, endokrinuan. Reseteko, reseteaiteko momentu hori da. Orduan gelditu, soltau, saiatu geldi egoten. Eta disfrutaiten. Mantendu zuen gorputza geldi. Baina saiatu zekei arretia eruaten arnazketara. Oinzuek konturatu barik pasaiten dabilen arnazketa horretara. Sentiu, zela sartzen dan aire magiko hori, oxigeno hori zuen barrura. Zela urteeten dan. Atsegina da, lasaixa da, isia da, gure barrua dauen moan. Hartu arnazketa sakon bat oin. Izateko bebai agradablia. Bota agotik, bale? Beste bat ingu, intentzio danak inartu sudurretik sakon. Eta soltau agotik. Hirugarren bat, hartu sudurretik sakon. Soltau agotik. Eta zi poliki hanketako bihatzak mobiten. Mobiu eskutako atzamarrak. Mobiu berriz gura oso suabe buru alde batera eta bestera. Eta fan zuen hankabisa juntaiten, ekarri eskuak buruan atzera, bai? Eta arnazketa batekin luzatu zuen gorputz dana hanketako bihatzetatik eskutako atzamarretaraino. Eta gero ekarri zuen belaunak bularrerutz, eta inklinau alde batera, guro zuena, eskuma edo eskerra. Postura fetala, hor pasaiten gara de transizion, eta lagundu eskuakin inkorporaiteko jasarritako posturara. Gaur apenas egon gara, etzin jazi garelako, baina saiatu hartzen postura komodo bat ipurtezurretan bizkar horrekin zuzen, eskuandako deskantzotxo batekin iztarretan edo belaunetan. Eta zuen aurpegi hori lasai, sorbaldak bez, aldo zuen, relajauen, eta begisak leun itxila, konektau berriz, zuen gorputz fisiko eta mentala mimaiteko eta eskerketako intentzio horrekin. Ondo trataiteko,
Zemilatxo hori, hasitxo hori ere indu gaurko praktikan. Esteria bertan eta esteriatik kanpo. Fijaos, zela sentillesaren, zela zauzein. Eta guazen, poliki-poliki eskua gure bihotzan parera ekarten. Bat abestian kontra Angeli Mudra. Bai, mudra hori konektatzen dozkuna gurekin, eskertziaz, gure buruak eskerketan, eta bai ez, gure barruko argi hori ikusten eta bestian abe onarketan. Orduan, okotza bularrera, irribarre hori eskaini, buruak eskertu, apreziau, balorau. Eta guazen inklinaiera apurtxo bat aurrerutz, eskerrik asko dan hori nerekin praktikaiatik, namaste. Poliki-poliki inkorporau, begixak zabaldu, eskuak relajau, eta bueno, eskerrik asko horregoteatik, bai, ondo sentiarazi dut hanketan, mokorrian, bizkarrian. Eta, bueno, badakitzue praktika hau, inzekei beti ez, egun aktibo baten ostian, edo inkluso jasarrita asko gongarenian bebai, bai, bebaia, edo zein momentutan. Gabetarako oso ona, bale? Eta, bueno, ondo pasago aste santuak, eta bueltan gauz. Datorren astean, asteartean, de hecho, erderaz izango da. Bale? Hala ba, ondo segi. Agur.